Kaixo, arratsalde on denori, ongi etorriak demografia eta migrazioak zikloaren bigarren eta azken solasaldira. Ziklo honek bi kokaleku izan ditu. Bata hauxe, San Telmo Museoa. Eskerrak ematen diogu San Telmori jakiunde hemen hartzeagatik. San Telmorekin lankidetzan erronka San Telmoren museoaren hildoa lantzen du, jakiundek ere. Gizarteak aurrean dituen erronken aurrean hausnarketa eta eztabaida sortzeko asmotan honelako ekitaldiak antolatzen ditugu. Esan bezala, demografia eta migrazioak ekitaldiak bi kokaleku izan ditu. Bigarren kokalekua Kontxako hondartza izan da. Hemen ikusten duzue irudia. Kontxako hondartzan urriaren 12tik 18ra 7 egunez eskubideak izeneko instalazioa jarri genuen. Iruña Kormentzana artista iruindarraren eskuhartze artistikoa izan da. Eztabaidagaiak aztertzeko hitza, hau da letra, zientzia eta artea ere erabil daitekelako eta erabili behar delako. Eskubideak instalazioak gogoeta bat sortu nahi izan du, itsasoak eta ibaiak zeharkatuz migratzeko zeharkaldi arriskutsuan murgiltzen diren pertsonek bizi duten tragedia isilari buruz hitz egin digu. Zuetako askok egunez ikusiko zenuten instalazioa, beste batzuk etzen duten akaso aukerarik izango, horregatik irudi hauek erakutsi nahi dizkizuegu, eskuek Kontxan pasazuten azken gauekoak dira, eta honekin eman nahi genioke hasiera gaurko solasaldiari. Eskerrik asko eta benetan instalazio oso ederra eta benetan hunkigarria. Eta gaur egingo dugu bigarren saioa, ziklo honetakoa, demografia eta migrazioak. Eta bigarren saio honetarako ipini dugun bigarren azpititulua izan da zer diskutatzen dute, zer argitara atera, egungo prozesu demografikoek. Azken finean, nik esango nuke gizarte bateko egitura sozial guztia, egitura ekonomiko guztia, egitura kultural guztia, hor inprimatuta geratzen dela. Eta azken finean, demografia izaten dela prozesu guzti horiek erresumitzen dituen errealitatea. Eta hori dela eta horretarako gonbidatu ditugu gaur 3 pertsona, alde batetik, lehenengo eta behin itzengo du Imanol Esnaolak. Imanol Esnaola da Gislaneko gaur egungo zuzendaria. Gislan be aplikazio geografikoak egiten ditu eta horretan lan handia egiten du datu bilketan eta hainbat realitate plazaratzen. Beste alde batetik adizkide aspaldikoa eta
Marta Luzan, nola esango dizuet, guk ikasle genituenean, eta gure ikasle zirenean, pertsona batek orduan horrelako adorea aurkeztea demografi kontuak aztertzeko, neurri batean sorprendentea zen, garai hartan, eta seguruenik berape eukingo du horrelako, seguruenik sensazio bat, ez da? Ze garai hartan, agian beste gauza batzuek aztertzen geunden, eta ez ginen konturatzen demografia benetan daukan importantzia, ez da? Eta gero, Joseba Zalakain hirugarren, ez da, adiskide ere, eta gizarta politiketan benetan pertsona relevante bat Euskadin, eta nik esango nuke ZIZ institutuko zuzendaria dela, eta benetan nik beti esaten dut, dudan guztietan lujo bat dela, gurea bezalako herri batean, eukitea ZIZ bezalako institutu bat edo instituzio bat, ze azken finean, gizarte politikak egiteko, eta hori da azken finean ikusiko duguna datu guztiaren atzean, gizarte politikak egiteko onelako dokumentazio zentroa eta instituzio bat eukitzea oso importantea da, ez da? Ze azken finean, gizarteak zer posibilitatzen duen gizarte politiketan ere, demografia honen, demografiari ematen zaizkion erantzunen bilduma da. Eta orduan, hiru pertsona hauek ditugu, esan behar da egin dugun demografia eta migrazioaren inguruko seminario mintegi hau, alde batetik Jakiundek eraman du honen gidaritza, Santelmok ipini digu eta parte hartzen du lankidetzan, eta gero guk oso, nola esango nizueke, laguntza eskaz bat egin dugu zurrumurruen aurkako saretik. Orduan, hiru elkarte hauek, elkartuta, baina batez be, Jakiundiri dagokio, ideia honen atzeko, ideia importantena edo bultzatzea. Orduan, 21 minutu izango du bakoitzak, gehiago erabili behar badu erabildezala, gutxiago erabiltzen badu eskertu egingo dugu, eta aurrera Imanol egandik hasita. Ongi, nik nahiago zutik mintzatu eta mentxe jarreko naiz. Ezpada, kronometroare abian jarriko dut, eta hartaran ere buruai behartuko diote garaiz ibiltzen. Tira, hau sukaldea balitz, hemen bi sukaldari jantzi ditugu zein bere gaiean, demografoa eta gizarte politiketan aditua, eta ni hemen pintxean naiz, nolabait ere datuak ekartzen dituna, gero, ideiak eraikitzeko, ez da, eta, hala egokitu zait, eta egia da, demografia zitzein behar dugunez gaur, urte hauetan ere, bai soziolinguistika alorrean, bai demografia, eta beti ere, bi horietan, nolabait ere lurraldeari lotuta ibiltzea egokitu zait, eta, eskerrak eman beharra nago gonbidapenagatik eta aintzat hartzeagatik ikuspegi hori ere, ez da. Aldi bereko itzulpena medio, testu bat ekarri dut, testuari jarraituko diot aldeten neurrian, baina aspergarri izaten saiatuko naiz. Tira, Euskal Herriko demografiaren kezkez eta erronkez galdetzen digu saioaren gidariak. Dena den, ez erresan aurretik, beharrezkoa da, denontzat ezagunak diren xetasunak gogora ekartzea, ez da. Eta hemen orain xetasun multzo bat aipatuko dut. Segurazki ezagunak egingo zaizkizuenak, baina komeni dena, gero, Xabierre jarri digun galderari erantzuteko, ez da. Eta da, lehenengoa, nolabait ere, gure herriak bizi izan duen bilakaera demografikoa oso egoera berezian hasi zela gorpuzten. Eta bere ondorioak ere halakoak izaten ari direla, ezta? Eta nolabait ere, bigarren mundu gerra ondoko boom demografiko hori guk gutxienez, bi alditan edo bizitu genuen, ezta? Eta lehenengoa, Ipar Euskal Herriak bizi izan zuen, ezta? Nolabait ere, bigarren mundu gerra amaitu bezain pronto, nolabait ere, ez, Europa berrei ere ikitzen hasi zen hartan, nolabait ere, demografiaren bunari ekin ziolako.
Hego Euskal Herrian aldiz eta hegoaldean gerra ondorengo jaiotza tasen igoera eta erregimen frankistak ezarritako isolamenduaren eraginez, mendebaldeko gizarte gehienetan baino beranduago hasi zen gerra ondoko industrializazioa eta hornek eragindako hazkunde demografikoa. Hego Euskal Herrian, prozesu hau zonalde industrialek landa eremuek baino, landa eremuetako langile immigrazio handia jaso izanak, eta hau datu garrantzitsua da, eremu industrialek landa eremuetako hurbileko Malerrekakoak esate baterako Pasaian, edo Extremadurakoak, edo Errioxakoak, edo Burgosetarrak, beste eremu batzuetan, nolabait ere, landa eremuetako jendea hartu zuten. Eta nolabait ere jaso izanak markatu zuen, eta horrek ondorengo jaiotza tasa altua. Baina baita prozesua bideratzeko euskal instituzionalitatearen ausentzia ere, gerra Frankok irabazi zuenez, eta nolabait ere gainerako galdu genuenez, euskal instituzionalitatea desagertu egin zen, garai hartako Eusko Jaurlaritzarena, eta nolabait ere migrazio prozesu hori Europako gizarteek bizi izan zutena, hemengo instituzionalitateak ezin izan zuen bideratu. Eta hori ere datu garrantzitsu bada. Dena den, hegoaldean ere bi aldi egon ziren, eta lehenik gune industrial nagusien inguruan gertatu zen hazkundea, eta ondoko urtetan hazkunde hori beste eskualdetara ere iritsi zen, besteak beste landagiroko bailaretara. Baina bailara hauetako askok dagoeneko galdua zuten bere gaztediaren zati bat, eta hau datu garrantzitsua da, galdua zuten bere gaztediaren zati bat, gune industrialetara egindako immigrazioaren eraginez. Edo nola ere, prozesu honek lurraldearen luze zabalean zabaldu zuen jarduera industriala eta beronekin batera komunitateak finkatu zorioneko eskualdetan. Alegia, industria bera zabaltzen denean landagunetara berriro biztanleria finkatu egiten da. Eta hori guretzat, industriak bete duen eginkizun oso garrantzitsu bata. Hamarkadetan, euskal demografiak ezagutu du, bere lurraldearen luze zabalean ezagutu du, industria, enplegua eta jendea lurraldean errotzen. Ez denean, baina eremu askotan bai. Eta hori elementu garrantzitsu bat izan da. Hor dago Euskal Herriko demografiaren gako nagusia. 60-65 urte bitarteko immigrazio eta jaiotza tasa altua, industrializazioari oso lotutakoa eta lurraldea desorekatu zuena. Industria jarduera konplexua da, hau beste datu garrantzitsua da, ezta? Industria jarduera konplexua da eta besteak beste biztanleria luzerako finkatzen du. Horrekin batera, gizartea eta bizimodu antolatzeko arkitektura zabala eskatzen du. Garai hartako industria lurraldean oso zabalduta zegoenez, leku batzuetan bestetan baino gehiago, konzentrazio handiagoarekin, gure demografia eta geografiak hazkundearen indarrarekin bizi berritu ziren eta gizarte industrial modernoen ezaugarriak bereganatu zituen. Horien artean, immigrazioaren harrera eta ongizate maila azkorra. Beraz, lanera zetorrenak lana topatzen zuen eta ongizate maila bat eskuratzen zuen. Izerdi asko botata, baina hala ere, iristen zen. Gogoan izan dezagun, ezaugarri hau etorkizuneko erronkak eta kezkak, beraz, gure esperientziatik ikasi behar badugu, ikasi dezagun, aurreko immigrazio aldiek nolabait ere ongizate maila bat eskuratu ahal izan zutela, esan bezala izerdi asko botata, baina eskuratu ahal izan zutela, eta beraz, urrengo immigrazio olatuen aurrean, herri moduan nola erantzun beharko genukeen aztertzera goazenean, pentsatzera goazenean, gogoan izan dezagun elementu hori ere. Garai hartan, demografian gertatutakoak eragin handia izaten jarraituko du. Alegia, ordukoak orain eragiten jarraitzen du. Nik askotan ere burari provokatzeko esaten dut euskal demografia eta geografian oraindik ere Frankok agintzen jarraitzen duela. Ze garai batean sortutako hazkundeak eta garai batean sortutako lurralde egitura jarraitzen du reproduzitzen, ezta? Beraz, eragin handia izaten jarraitzen du. Zahartzearen intentsitatea garai bateko gaztetzearena izango da. Eta gainera, lurraldean ondorio argiak izango ditu. Gaztetze handia egon zen bezala, zahartzea handia datorkigu. Ez dago bueltarik, hor ezin da besterik espero. Izan ere, garai bateko hazkundeak zonalde eta auzo jakinetan betatu ziren. Eta hoietan bizi dugu orain zahartzearen eragina argien. Langile auzo gehien hasi ziren langile auzoak dira, orain
adineko jende gehien duten auzoak. Segregazioaz, gero aipamen bat edo beste egingo dut, adin segregazioaz, lurraldean. Demografia herrien eta gizarten muinean dago, gaztetzea, zahartzea, emigrazioa, eragin handiko fenomenoak dira eta normala da, aldaketa demografikoen aurrean kezka izatea. Izan ere, galdera garrantzitsu bati erantzun behar zaio, nola metabolizatuko dugu horren aldaketa demografiko handia eta aldi berean behar ditugun kohesio sozial eta ongizatearen bermea lortu. Bi erronka dira beraz, demografiaren bilakaera metabolizatu immigrazioarekin eta bigarrena ongizatea bermatu. Eta normala da beraz kezka hori. Kezka hori aspaldikoa da Ipar Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian gazteen emigrazioa, gazteen ausentziarekin egituratu behar izan dute handi batean lurraldea hamarkadetan, hori Euskal Herrian ez dugu ezagutu. Mendialdean izan ezik, noski. Eta, fenomeno soziodemografiko zenbait aipatu aurretik, gogoan har dezagun, bilakaera honetan baby boom deitzen zen fenomenoa bizi izan genuela, era bat natibista izan zena, oda jaiotzari zor zaion boom bat, eta hortik ugalkortasun txikiko gizarte postmodernora pasa ginela. Eta erdian, daukagu 80ko hamarkadako krisia. 1983 da, jaiotza gutxien izan zen urtea, Euskal Herrian. Eta oso nabarmen autonomia erkidegoan, krisi industrialaren inguruan, ezta? Eta beraz, nolabait ere gizarte zera, ezta? Garai bateko gizartetik, gizarte postmoderno batera dagoen aldaketa mentalidadean eta jokabidetan, gainera gehitu behar zaio, une batean, jaiotzak izugarri gutxitu zirela. 1983. Eta orduko jaio berriak dira oraingo guraso berriak. Eta beraz, gutxi jaio zen belaunaldi batetik orain ezin da hazkunde handi bate espero, ezta? Dena den. Beraz, hobe dugu gure buruari argi esatea, ez dela berriro halako hazkunderik gertatuko, eta gertatuko balitz ere, egungo egitura demografikoaren gainean ezinezkoa izango litzateke ordezkapena. Ezinezkoa da, bat ordezkapena ezinezkoa da, ez dakit, ez bada oso extraordinarioa gertatzen, India urperatu eta indiar guztiak Europa kolonizatzen ez badute. Esan nahi dut, ez dago. Beraz, nolabait ere, garrantzitsua da, kontuan hartzea, askotan zabaltzen bazaigu ere demografiaren ilunabarra edo demografiaren azkena eta alakoak esaten bazaizkigu ere, horren atzean ez dago nolabait ere arrazoizko ikuspegi bat, ezinezkoa da, ordezko demografia, beraz, demografian gertatzen ari denari eta gertatuko denari beste era batera deitu beharko zaio. Dena den, elementu batzuk aipatu nahiko nituzke, eta horien artean, biztanleria hazkundea ez da eten azken 2 hamarkadetan, eta gainera lurralde dinamika aldatu egin dira. Honekin esan nahi dut, nolabait ere gaur egun 3 milioitik gora gabiltza, eta horietik 82% bizi da hiriguneetan edo eremu urbanoetan. Hori konzentrazio oso altua da, oso altua, Europako altuenetako bat daukagu hirigunetako konzentrazioari dagokionez. Eta nolabait ere hor konzentratzen ari dira, gero agian ikusiko dugu zerbait, konzentratzen ari dira titulazioak, espezializatutako langileak, errenta altuenak, hor ari dira metatzen. Eta noski lurralde horrek lurralde dinamika berriak sortzen ditu. Biztanleriaren adin egitura ere zahartzea orokorra da, 40 urtetik gorako adintaldeak dira nagusi, eta 15 urtetik berakoak ez dira beste horren beste inondik ere. Estatutik kanpo jaiotako biztanleria eremu urbanoetan ere konzentratzen da. Eta egia da, immigrazioa handia daukago, immigrazio hori leku jakinetara doa, Donostian gaude, eta Donostian badakigu, auzo batzutan, badagoela, nolabait ere immigrazio konzentrazioa handiagoa, zer esanik ez Donostiatik kanpoko inguruko herrietan eman dezagun, Lezo, ni Lezoko naiz, Lezon, Errenterian, Astigarraga kasu honetan salbuespena da, Hernani, Urnieta, Lasarte, bai. Orduan, nolabait ere, biztanleria hor konzentratzen ari da, baina ez dugu ahaztu behar, lehen sektorea industrializatuta dagoen eskualdeetan ere migrazioa konzentratzen ari dela, Nafarroan, esate baterako Arga ibaiaren inguruan 25%.
badaude ensalada famatu batzuk, xorroan etortzen zaizkigunak, eta, horiek egite dituzten lekuan, gutxi gora bera, 25% inguruan dago, estatutik kanpo jaiotako biztanleria. Ongi, aurrera beraz. Eta azkenik beste ondorio bat, hurrengo urtetan, biztanleren hazkundeak sartzen, hazkundeak jarraituko du, eta zahartze tasak ere handitzen jarraituko du. Immigrazio alde batetik, bizitza itxaropena luzatzen bestetik, beraz, nolabait ere, hori espero behar dugu, ezta. Eta nolabait ere, biztanleria gora eginala, zahartuko garenez, nolabait ere 2035 urtean, alegia 10 urte barru, gutxi gora bera, 27%tik gora ibiliko da 75 urtetik gorako biztanleria. Alegia, 4tik 1. Gutxienez, ez da? Eta, segurazki, inondiren jaiotza guztiek ere ez dute hori ordezkatuko. Beraz, horiek esan da, azpian dauden prozesuak eta eragiten ari dira, esan dako guztiarekin batera, eta noski, sortzen ari diren prozesuak, hainbat dira, ez da? Horien artean, badaukagu bat, eta errelebo eza. Errelebo eza, bai, enpleguetan, baina San Ferminetako peinak ere uztailan deialdiak egiten ari ziren, ez badago jenderik peinak ezin dituztela aktibidade guztia mantendu, ez da? Orduan, lanean bezala, kultur bizitzan, bizitza sozialean ere errelebo eza. Aldi berean, imigratzaile askoren lan eta bizi baldintza oso prekarioak dira. Ez dago esan beharrik, baina esan dago, ez da? Oso baldintza prekarioak dira, nolabait ere zaintzara datozelako, eta, esan dezagon, balio gutxi aitortzen zaion lanak egitera, ez da? Nahigabeko bakardadearen izurritea handi bat ere badago. Bizi ebantxe gauden auzo honetan bertan dagoen fenomeno bat, esate baterako. Zaintzara emandako senideen ongizatea ere, milaka personei eragiten die, zaintzan dabiltzan senide horiei, eta horiek ere bakardade eta problema handiekin daramate askotan kontua, ezta. Lurralde eremu zenbait ustutzen ari dira, beste persona asko, familia asko, pobrezia edo estualdi ekonomikoan daude, orain etxe bizitzaren, alokairuaren, tensionamenduaren inguruan hitz egiten ari garenez, badakizue jartzen den neurgailua dela, diru sarreren 30%tik gora eman behar izaten den kasuetan tensionatua konsideratzen dela, ezta? 30% da, 2 soldata dauden familien gainean kalkulatzen da. Soldata bakarreko familien kasuan 60% iristen da. Eta hori gaur egun ez da sartzen neurgailuetan, eta emakumea baldin bada, gainera soldata hori ekartzen duena, egoerare estuagoa. Beraz, prozesu hauen guztien atzean, gauza asko ari dira gertatzen, zerari inguruan, demografiari eragiten diotenak, ezta? Segregazioak, adin segregazioak, auzo batzuk gazteenak, besteak zaharrenak, errenta segregazioak, errenta txikiagoko auzoak, handiagokoak, herriak berdin, jatorri segregazioak ere bai, ezta? Orduan, prozesu horietenak hor martxan daude, eta gero, noski, euskaldunok, euskal hiztunen komunitateak daukan problema reproduzitzeko orduan, euskal hiztun gehiago, euskara dakien jende gehiago lortzen ere, horrek eragiten dizkigun, eta bizi ditugun zailtasunak, ezta? Alde batera utzita estatus juridikoaren, euskararen estatus juridikoaren alde batera utzita, gizartean ere, ezta? Beraz, gauza asko ari dira gertatzen, emigrazioaren inguruan. Beraz, hizlariak galdetzen badigu zein diren egitura demografiko honek eragiten dituen kezkak, zaila da originala izatea, ezta? Zaila da. Eta izan ere gure Europa mendebaldeko gizarte bada, eta Europa mendebaldeko gizarteen ajeak edo joerak ere baditugu. Segurazki, gure erronkak, eta gainera, administratiboki ere, gure erronkak, lurralde honetako erronkak aintzat hartzen ez dituzten bi administrazio handi dauzkagu, ezta? Frantsesa eta espainola, eta nolabait ere, orain eskumena, immigrazioaren eskumena aldarrikatzen duen bezala, jaurlaritzak egoera honi behar bezala erantzun ahal izateko, agerian geratzen da, behar dugula halako tresna bat, gure neurriko erantzunak topatu ahal izateko, ezta. Beraz, hurrengo hamarkadak sorgin gurpil baten modukoak izango dira, zeinetan lehentasuna baliabideetan ala ongizatean jarri egongo den auzitan, ezta.
eta nolabait ere eztabaidatuko dugu beraz zer den lehenengo, dirua ala ongizatea. Eta seguraski zahartzaren ere eraginez, ongizatea bermatzeak erabateko lehentasun hartuko du. Alegia, adina handiko persona multzo handi bat egoteak eskatuko du persona multzo handi hori zaintzea, besteak beste. Baina, ordezkapenak ere eragingo ditu bestelakoak. Beraz, eta nahi denbora ja amortzera doanez, hori esan da, nolabait ere nik uste dut, demografia bai migrazioaren eraginez, bai nolabait ere bertako demografiari eusteko jendea zaindu beharra dagoela. Zaindu beharra dagoela gure artean bizi dena eta zaindu beharra dagoela gure gana edo gure artera datorrena. Aztu gabe, immigrazioa oso mugikorra dela gaur egun eta gaur hemen dagoen agian bihar Parisen dagoela eta beraz, uste badugu ere gure artean lanean geratuko dela, agian ez da geratuko, gu gehu saiatzen ez pagara horretan. Ez da, beraz, nik hor ikusten dut, lehentasun batzuk, erronka batzuk, ez, personen ongizatea nola bermatu. Batez ere mendeko egoeran oden personena. Bigarrena, komunitatea nola kohesionatu, batez ere jatorri eta ezaugarri desberdineko komunitateak izango ditugunean, komunitate lokalak edo. Lurralde oreka, batez ere, hiriguneak ari direnean, tira eta tira, gazteak, eskolatutako jendea, tabar, ez? Aktibitate profesional eta sozialak nola jendeztatu, nola jendea mantendu, bai aktibitate ekonomikoan, bai aktibitate sozialetan, ez da? Organizazioen saretzea, jende gutxiago esan nahi du, enpresek eta organizazioek elkarrekin lan egiten ikasi beharko dutela. Eta agian udaletxeak edo agian enpresak txikiagoak izango dira eta elkarren artean partekatu beharko dituzte hainbat gauza. Eta hori egiten ere ikasi beharko da. Batzutan lehiakortasunaren aitzakian estu ibiltzen gara, baina hori segurazki etorkizunean kooperazio lortu beharko da. Eraginkortasun produktibo eta ekonomikoa ere lortu beharko da, baliabideak, aberastasuna behar da, eta eraginkortasun horrek maila berezi bat hartuko du. Eta gero, euskaltasunaren funtzioa, eta niri dagokidanez azpimarratzen dut, eta horret idiot azkena, euskaltasunaren funtzioa nola bideratu beharko den, prozesu honek eskatuko duen indar komunitarioa gorpuzteko. Indar komunitarioa gorpuztu beharko da, eta hor euskarak, euskaltasunak, ze funtzio beharko duen hori ere erronka da. Eta beraz, hoxe da nire hitzartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Imanol eta Martak hartuko du orain hitza, baina ikusten duzu moduan, badirudi hitz egiten dugunean erronka demografiko bat dagoela, ez gago zela hitz egiten funtzean erronka natalista baten inguruan, baizik eta zer nolako dimenzioak dauden horren inguruan. Orduan, orain Martape honetan sakonduko du, eta mila esker Imanol hitzaldi zoragarri honengatik. Laburra, baina benetan harira joan da. Martak berdin egingo digu, eta hau. Espero, desio. Aber, lortzen dudan. Arratsaldeon eta hori, mila esker jakiundeko lagunei konbidatzeagatik, eta bereziki Xabier Ayerdiri, berak deitu zidalako justo uda aurretik, ni ez nengoen oso momentu honean, eta naiz eta demografiari buruzko gero eta gauza gutxiago egiten dituan, beti engantzatzen nauen gaia da, eta esan, bai, jungo naiz, bai. Eta egia da Josebarekin ez dudalako kointziditu, Imanolekin askotan, eta ez da lehenengo aldia beraren ostean hitz egiten dudala, eta beti da erresago bere ostean hitz egitea, berak gauza batzuk oso argi asaltze ditu. Orduan nik horretaz ez dut hitz egin behar. Berak kontatu du nolako izan den bilakaera demografikoa, egiten du beti modu batean, niretzat dela modu egokia, dela testu inguruan kokatzen, eta ez beste prozesu batzuekin lotzen, baita ere deskribatu ditu, nolakoak izango diren etorkizuneko joerak, erabat nator berarekin, hazkundea gertatuko da, baina txikia izango da, eta migrazioekin lotuta egongo da, eta berak esan du hori ezin dugula pentsatu baby boom garaiko hazkundea gertatuko denik, nik esango nuke, gehituko nuke, desiragarria ere ez litzatekeela izango. Beste momentu batean gaude, eta gainera asko kontsumitu genuke, adibidez. Baina, orduan,
Eta gero baita ere, herri gisa zenolako erronka ditugun ere oso modu argian zehaztu ditu, eta orduan ni ez naiz horretan sartu behar, orduan pentsatuko duzu, orduan honek zerri buruz hitz egingo du, ez? Niri asko kezkatzen nagoen gauza bat, eta ezagutzen nauzuenok gehiagotan seguro entzun didazuela horretaz hitz egiten, nire familiko batzu daudelako, nirekin bizi dena, eta lako gauzak, horregatik esatea dut, ez? Bada, ditugun datuen inguruan, datuen gainean egiten diren irakurketa katastrofistak, ez? Eta gogoratzea dut, Xabierrekin orain dela hilabete eta erdi hitz egin genuela telefonoz, eta berak esan zidan, gure lagun komuna dugun pertsona batek, demografo batek, niretzat estatuan dagoen demografo oso interesgarri batek esaten duen zerbait, Julio Pérez Díazek esaten duena, ez? Nire lankidea izan zena Katalunian. Arazo demografiko bakarra da demografiari ez zaiola kasurik egiten. Eta ni berarekin ados nago, erabat, guztiz, ez? Eta nire hitzetara ekarrita, edo ekarri nahi nuke zergaitik uste dudan nik demografiari ez zaiola kasurik egiten. Eta iruditzen zait, gertatutakoa bezain garrantzitsua dela horren gaineko zenolako irakurketa egiten dugun, ez? Jaso denari buruz zer esaten dugun. Eta nik esango nuke, ni Xabierrekin bat, ez dago erronka demografikoak, bestelako erronka batzuk ditugu. Demografia zeharkatzen ditu erronka horiek, baina erronka demografikorik ez dago. Eta balego, nire ustez izango litzateke, nola lortzen dugun edatzea irakurketa demografikoa, erdigunean kopuruak izan beharrean, bizitza duinak izango dituena erdigunean. Horretaz hitz egingo diguna, ez? Segurazki horretaz hitz egiteko kopuruak ere beharrezkoak dira, baina ez soilik, ez? Orduan, pixka bat hori da nire puntua, demografia ez da arazoa, portaera demografikoak ez ditugu epaitu, ez dira onak edo txarrak. Portaera demografikoak, Xabierre barkatu, Imanolek esan digu ez, bada gu guztiok hartzen ditugun erabaki batzuen ondorioa, baina baita ere beste afera sozialekin ez gurutzatzen dira, eta baita ere nolabait etorkizuneko afera sozial, politiko eta ekonomikotan eragiten dute. Orduan, gauza batzuk eremu pribatua deitua izan den horretan erabakitzen dira, adibidez guraso izango garen ala ez, baina ez ditugu erabakitzen gu bakarrik gure buruarekin, ez? Kanpoan gertatzen ari diren gauza guzti horiek eragina dute, guregan eta hartzen ditugu, eta hori ez, testu inguruarekin, erabat portaera demografikoak ulertzeko testu inguru sozialari begiratu behar diogu, eta hor daukagu, 1993ko, jaiotza tasa hori oso bajua izan zena. Bueno, zer esan nahi dudan guzti honekin, ez? Eta ekarri nahi dudana da, dira, niretzat migrazioekin pentsatuko duzu ez dago lotuta, baina bai lotuta dago, gai batzuk, ez? Niretzat oso gaizki irakurtzen direnak, bai? Eta lehenengoa da, pentsio sistemaren balizko porrota, denbora osoan esaten digute hori dela, ez, bilakaera demografikoaren ondorioa. Eta nik diot ezetz, baina ez dut nik ezetz esaten bakarrik, demografian adituak direnak estatuan, ez gara asko, demografia ez da ikuste duzu, ez dago gela beteta, ez da horrela eskistolako tiroia duen gaia, baina adibide bat jartzeko, Fernández Cordón izan zela PSOE gobernuan zegoenean Consejo Económico y Social de España delakoaren aholkularia, horrelako jendeak ere horrelako gauzak esaten ditu, bai? Orduan, lehenengo gauza da, pentsio sistema kontributibo izatea erabaki politiko bada. Izan ziteke mistoa, erabaki genezake, ez dakit, ejertzitora bideratzen den aurrekontu guztia pentsioetara bideratzen dugula, hor, erabakiak beste modu batekoak izan daitezke. Beraz, hori erabaki politiko bada. Bigarrena da, bizitza aurrera egiteko eta behar duguna ez dela bakarrik enpleguarekin lotutako sarrera ekonomikoak, bestelako gauza batzuk ere baditugu. Eta hor egon daitezke, baliabide ekonomikoak, jende nagusia, momentu benetan pentsioak kobratzen ari direnak, eta nolabait momentu batzuetan niri iruditzen zait gertatzen dela demonizazio bat, bakarrik egiten duten gauza bakarra da jaso inmigranteekin gertatzen den gauza bera, bai? Hor pertsona horiek ari dira, ilobak zaintzen,
beraien gurasoak zaintzen momentu batzuetan, ez? Hor sandwich belaunaldi hori deitu izan dena. Atzetik datozen belaunaldiei, bigarren etxe bizitza guzten bizitzeko. Hor baliabide mugimendua askotarikoa da, eta uste dut hori baloratu behar dela, eta hori balion jarri behar dugula, hori ez, pertsona nagusi horiek, ez, pentsioak kobratzen dituzten horiek, kristolako ekarpenak ari direla egiten, eta ezin dugu ahaztu ez da ere, astelenero daudela, kalean, ez, aldarrikatzen pentsioak pixkat igo behar direla, bestela ez dagoela bizitzerik, eta nola gaitere, bueno, balen Imanolek aipatzen zuen, ez, beste bizitza hori, ez, nolait soziala dena, ez, saretze bat dena ere, hor ere ari dira. Eta gainera, beste azkenengo gauza honekin da, ez, bueno, demagun, ez dela gertatuko, baina demagun jaiotza pilo bat gertatzen direla urrengo urteetan. Baina, horiek kotizatu arte, pasako dira ez dakizen bat urte, bai? Jendeak ikasten urte pilo bat pasatzen dituzte, gure unibertsitate publikoan ordezkapenak egiten ari direnek 800 euro kobratzen dituzte, horrekin zer egingo duzun, eta gainera beste batzuk langabezian daude. Beraz, jaiotzak berez, jende gehiago egotea berez, ez du ziurtatzen pentsio sisteman sarrera gehiago egongo denik, bai? Hori bat, bestea eta honekin lotuta dago, honekin lotuta da hori, ideia hori, eske ume gehiago jai barko litzateke, ez? Hori entzuten dugu eta egia da, Eustatek jaiotzen inguruan dituen estadistikak ataratzen duen bakoitzean, hasten direla, ez, nork hitz egingo duen horretaz. Oso demografo gutxi daude Euskal Herrian, ez dakit baten bat geratzen den, ez, zeuden batzuk horari dira osasun arloan, ni pasa naiz beste gozatutara, baina deitze digute. Eta esan behar duzu zerbait, eta deitze dizute larrituta, arazo handi bat dugu, eta nik deitzen didatenean eta hitz egiten duenean, ez dela beti, ez, esaten dudana da, nire iritziz ez dagoela jaiotza edo ugalkortasun tasa egoki bat. Ez dago, daukaguna, daukagun ugalkortasun hori da, gure gizartean gauzatzen diren harreman konplexuen ondorioa. Baina hori da daukaguna, eta da Imanolek lehen esaten zuna, eta horrekin aurre egin beharko diogu etorkizunari. Ezin dugu pentsatu gauzak aldatuko doiela gehiegi. Eta gainera, nik proposatu nahi dizuet ariketa bat. Esaten dugu, jaiotza gehiago behar ditugu. Nire galdera da, nork behar ditu jaiotza gehiago, zertarako. Eta bigarren galdera, demagun egingo dugu ariketa bat, ez? 30 urte baino gutxiago dituzten pertsona horiek hasten direla guraso izaten, bai? Dela pixkat, bimumean gertatu zena, ez? Egitea harren alderaketa bat. Norek biziko dira? Zeinek zainduko ditu ume horiek gurasoek masterrak egite dituzten bitartean, edo bestelako gauzak. Zer nahi dut, batzutan egiten ditugula kabala batzuk eta ditugula desio batzuk oso lotuta kopuruekin eta oso gutxi lotuta haragizko pertsonekin, ez? Eta orduan ikusten duguna da, 30 urte baino gutxiago dituzten pertsonek gurean, horietako asko ari direla ikasten, daukagula kaleak betetaz gazteak ezin dira emanzipatu, ez? Eta izango litzateke, seguraski, Aiton Amonentzat, beste, ez, zera bat, beste pixu bat, ez? Eta horrekin ere, eta saiatuko naiz gehiegi ez duzatzen, baina esan nahi nuke, iraganera begiratzen dugunean ere oso betaurreko txarrekin begiratzen dugula, bai? Eta baby booma aipatzen dugu, baina baby boomean gertatu zena izan zen oso adin desberdinetako jendea ari zela umeak izaten batera, ez? Ni neu, nire gurasoek dituzten ni, baina 19 eta 20 urte gehiago. Eta daukat ni baino 5 urte gehiago dituen izeba bat. Ari ziren iaia guraso izaten aldi berean nire amona eta nire ama. Ez, hemen dago nire izeba. Berak badauka, ez, hola, ez, lehengusinaren bat nire adinekoa dena. Ez, orduan, ez, ari ziren belaunaldi batzuk batera guraso izaten. Baina horrek ez du esan nahi jendeak ume gehiago izan zituenik. Haragizko pertsonei buruz ari naiz, ez? Orduan, uste dut hori ere kontuan hartu behar dugula. Eta, hirugarren elementua eta nator migrazio kontura, karo, arazoa benetan kopurua balitz, ireki mugak, atzerritartasuna legea deseustatu, eta behintzat, nik ez dakit balizko erronka, nik konpartitzen ez dudan, baina balizko erronka demografiko horri aurre egingo genioken, baina ziur naizena da,
jendea zela bidazoan hilko, eta baita ere gure inguruan eta gure auzotan esklabutza baldintzetan bizi diren, edo ia esklabutza baldintzetan zaitzetan bizi diren pertsona hoien egoera hobetuko litzateke. Beraz, uste dut hori ez, gauza horiek kontutan hartu behar ditugula eta pixka bat demografiari buruz eta datuei buruz hitz egiten dugunean tentuz ibili behar garela. Niretzat, datuek esaten ez dituzten gauza batzuk irakurtzen direlako. Eta esan dut ez dudala hitz egingo etorkizuneko joerei buruz, Imanolek oso ondo egin duelako, baina bai, eta baita ere Xabierrek eskatu zidalako, edo pixka bat banaketa bat egin dugu hemen izkutuan, ez, zaintzari buruz hitz egitea, eta nik bai uste dut Imanolek aipatu dituen gauza hoietako berak ere zaintza aipatu du, uste dut hor erdigunean badagoela zaintzaren gaia, zer egingo dugu zaintzarekin, nola berrantolatuko dugu zaintza, horri uste dut hori bai dela arazo sozial larria, bai, eta nik horri heldu nahi nioke, ez, momentu batean jakinda, ez, bueno, pertsona nagusien kopurua areagotuko den zerbait dela, ez? Ni naiz baby boomekoa, eta 54 urte ditut. Osea, bagoaz aurrera eta zahartuko gara. Orduan, ekarri nahi nuke ideia bat dela, hori ez, iaz egon zen greba feministak aldarrikatu zuela, ez? Zaintza eskubide kolektiboa, bai, eta nolabait zaintzako sistema publiko komunitario feminista bateruntz jutea, eta nik uste dut hori izan daitekela apustu bat, behintzat gauza batzuk beste modu batean antolatzeko. Eta ekarri nahi nituzke, datzen zaidan denbora, niretzat hori egitean kontuan hartu beharko genituzkeen gauza batzuk, bai? Zer nolako gauzei erreparatu beharko genioke. Uste dut batzuk aipatu ditu dela, bat aipatu dudana, atzerritartasun legea, nire ustez badakit ez dela gertatuko, baina nik dena dela botako dut, ez? Bertan bera ustea, eta migrazio politikak, desde luego, gaur egun, ez, duten norabidetik beste nonbaitera jutea. Ze bestela, ez? Ni gero badago beste gai bat, jende guztia ez dagoela nerekin ados, bestean ere ez, baina dela, uste dudala, familiak deszentratu behar ditugula, erdigunetik kendu behar dela familiaren kontzeptua nolabait baliabideetan eta araudietan eta pentsatzen dugunean, pentsatu behar dugula bizikidetza mota askotarako egokiak izango diren baliabideak sortu behar ditugula, eta araudiak, eta hor, ez, bueno, badaukagu leku batzutan egiten ari dena, adibidez, loturogramak pentsatzea, bai, hor, zenbait udaletan, zenbait kooperatibetan martzen ari direnak, ez ditugu zaindu behar bakarrik, ez, gure familikoak edo gure odolkideak direnak, ezke, inguruan beste pertsona batzuk ditugu, eta erkidegoan, Nafarroan eta Iparralden ez dakit ze momentuan gertatu den, baina badakit gertatu dela ere, 2011-etik populazioaren erdia baino gehiago ez da famili nuklearretan bizitzen. Beraz, guazen, gauza batzuk beste modu batera pentsatzera. Lana eta enpleguaren banaketa, bueno, hori uste dut argi dagoela, eta uste dut Imanolek ere aipatu duela lurraldeen desoreka, eta uste dut hor badagoen, ez da dagoen gai bakarra, baina badagoen gai bat ere bada etxe bizitza, eta nola zer egiten dugun horrekin, eta nik uste dut horri begiratu beharko geniokera. Eta genero harremanei ere, bai, pentsatu hor zer gertatzen ari den, zenolako, ez, gauzak, nola gauzatzen diren harreman horiek, eta uste dut ere lurralde desorekan batzutan ikusten dugula leku batzutatik bereziki emakume kalde egiten dutela, eta horretaz ere pentsatu beharko genuke, ez? Baita ere, belaunaldien arteko harremanak, gure gizartea dela oso banatuta bizi garelako momentu batzuetan, eta pentsa genezake, eta badaude hor zenbait iniziatiba, adibidez leku batzuetan, adin nagusikoak gazteekin bizitzeko, ikastera doalako jendea leku batzutara, edo herri, edo ez dakit ez, populazioa galtzen ari diren herri batzuetan, pixka bat beste gauza batzuk hola pentsatu, eta niri ere iruditzen zait, eta hau ez da gai demografiko bat, baina lotura handia dauka demografiari, nik esango nuke baiet, dela bizitza heriotzaren gaineko gogoeta bat egin behar dugula, ze
nagusi diren hoien artean, zenbat daude ez dutela bizitza duin bat. Norarte ari gara bizitza luzatzen medikalizazioaren bitartez. Uste dut, hori badela mai gainean dugun gai bat, baina uste dut heldu behar diogula. Eta guzti hori kontutan izan da, baliabide naturalen ustiaketaren mugak, eta lehen ere Imanolek esaten zuena dela, nola egiten dugun indar komunitario ez, euskaldun, euskaltzale, eta ez xenofoboa, mesedez, gero eta diskurtso xenofobo gehiago ditugu, ez, gure artean indartzeko, ez? Eta bukatzeko, Josebaren txanda da, baina politikei buruz uste dut gauza batzuk izan ditu dela, baina zehaztu nahiko nituzke gehiago, berak gehiago hitz egingo du, baina nire iritziz, balizko politika demografikoak eta familiarrak alboratu behar ditugu, ez zaizkigu zertarako balio, ez dira, eta pertsona hori zuzendutako politika sozialek sustatu beharko genituzke, bai? Eta nolabait populazio osoak bizitzea merezi duen bizitza, ez? Izango duela bermatzen dituzten politikak, eta hor, hasieran berriz esango dut, atzerritartasun legea desaustatu, baina gero, ez, badaude beste gauza batzuk, lehen aipatu dudan zaintza sistema publiko komunitario baten pausuak emotea, eta baita ere nik uste dut oso garrantzitsua dela etxe bizitzarekin lotutako politikak aktibatzea, eta hoien oinarrian egotea etxe bizitzarako eskubidea jabetza pribatua, baino zerbait garrantzitsuagoa dela. Eta hor ere mugitzen dugunean zerbait, segregazio kontu guztiak etxe bizitzarekin lotuta daudena, kontuan hartzea. Eta horraino nire ekartua. Mila esker, Marta, ikusten dugu egon diren bi interbentzioak oso komplementarioak direla, baina neurri batean bide beretik doa zela, ezta? Eta da, nolabaiteko uste zabalen aurrean, komplikatu egin behar dugula gaur dauden fenomeno guzti hauen panorama, benetan zerbait konpondu gura badugu. Ez duela balio hori pintzea mamu bat, erronka demografikoa, eta badirudi dena azaldua dagoela. Ikusten duguna da hemen radiografia berri bat egiten ari garela, eta badaudela hainbat elementu barriro aztertzeko, beste modu batean aztertzeko, eta gero ja asmatzen dugun, horiei soluzio bat ematen. Baina, hirugarren partaide bat daukagu, Joseba Zarakain, gizarte politiketan oso aditua, eta berape egingo du bere irakurketa propioa eta aurrera. Oso ondo, atzalde hon guztioi, eta eskerrik asko, Xabierri gonbidapenagatik eta Jakiunderi ere gonbidapenagatik. Nik pixkat enkarguan neukan politikei buruz hitz egitea, baina saiatuko naiz politikei buruz hitz egitea, batez ere nik hitz egingo dut jarraitzen sortudan ari hori, ni batez ere saiatuko naiz hitz egiten bukaera partean nolako ongizate estatua daukagun, nolako gizarte babes politikak dauzkagun, eta gizarte politika horiek nola eragiten dioten demografiari. Nolako demografiaren atzean zaintzak, jaiotzak, belaunaldien arteko harremanak eta bar, politika horiek nola eragiten dioten da nola baldintzatu duten demografia bera, ez? Gai batzuk, ja aipatu diren gai batzuk aterako ditut nik ere, agian beste perspektiba batetik, ez? Eta lehenengo kontua, pixka bat Martak mahai gainean jartzen dituen gauzen inguruan, nik egia esateko ez dakit demografiari buruz hitz egingo dudan, edo gure politika eta egoera sozioekonomikoaren inguruan hitz egingo dudan. Nik ados nago eta egia da demografo guztiekin hitz egiten dugunean, hasieran Xabierrekin ere garai batean eduki genituen arazoak eztabaidak demografoekin, nik ulertzen dut ez dagoela arazo demografikorik, eta nik ulertzen dut demografikarekin ezin garela borrokatu, baizik eta demografia kontekstu bat ematen digula, eta demografia dela erabaki politiko eta erabaki sozial eta erabaki pertsonal batzuen ondorioa. Baina nik bai pentsatzen dut, badaudela egitura demografikoarekin zerikusia daukaten kezkak eta daukaten arazoak.
Eta nik uste hori nire iritziz behintzat badirela nik orain aipatuko ditudan elementu batzuk kezkagarriak direla, arazoak direla, ez dakit egitura demografikoak sortu dituen arazo horiek, alderantziz arazo horiek egitura demografikoan isladatzen dira, baina egitura demografikoarekin zerikusia den arazo asko badaudela. Eta baita ere esango nuke gauza argi bat, erabaki demografikoak Martak esan du, erabaki demografikoak pertsona bakoitzak baldintza batzuetan hartzen dituen erabakien islada direla. Eta erabaki horiek ez direla libreak, Guztiz baldintza, alde batetik ez dira libreak, eta gaine ez dira akzidente orografiko bat, ez dira mendi bat. Osea, guk politiken, egin ditugun politika, egin ditugun baliabideen banaketa, baloreak, eta bar, horien islada direla. Orduan, hartzen ditugun egitura demografikoan isladatzen diren erabaki pertsonal asko, horien atzean arazoak daudela. Eta nire iritziz, lehenengo arazoa demografiarekin batez ere, immigrazioari buruz gutxi hitz egingo dut, baina saiatuko naiz adinen kontuari buruz hitz egiten, hori dalako guk batez ere lagundu dugun kontua. Nik ados nago Martak planteatu dituen gauzekin, baina nik bai uste dudala guk gaur egun dauzkagun jaiotze tasen atzean, behintzat bi arazo nire iritziz oso garrantzitsu daudela. Eta horiek dira kezkak, eta horiek dira arazoak. Bada, jende asko dagoela ez dituela nahi dituen seme-alabak, ezin dituela eduki nahi dituen seme-alabak. Edo ezin dituela eduki nahi duen garaian, eta ez dituela ez eduki eta ez da ere edukiko nahi dituen seme-alabak kopurua. Nik ezakit jendeak, hiritarrak daukagun seme-alabak edukitzeko eskubide bat, ezakit. Baina bai, uste dut, egia da ere hori agian aldatzen ari dela eta gutxitzen ari dela, baina jende askok, hiritar askok gaur Euskal Herrian, bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak nahi luketela edo nahi izan luketela seme-alabak eduki eta ez dituztela edukiko. Edo agian gehiago nahi zituztela eta ez dituztela nahi zituzten hain edukiko. Hor, nik uste arazo bada dagoela eta daukala zer ikusia ez kopuruekin, baizik eta jendea erdigunean jarrita eta jendeak badaukala eta nik uste gaina legitimoa da. Pentsatu gabe umeak pentsioak orainduko dituztela, pentsatu gabe umeak euskera edatuko dutela, jendeak baduela eskubidea umeak seme-alabak nahi baldin baditu edukitzeko. Hori nire ustez defizit hori garrantzitsua da. Oraindik ere garrantzitsua iruditzen zait beste defizit bat horren atzean dagoen beste defizit bat. Eta da, ze puntutaraino gaur egun Euskal Herrian, eta horri desente helduko diot, ze puntutaraino gaur Euskal Herrian seme-alabak edukitzea pobrezia arrisku badan. Ze puntutaraino bi gauza gertatzen dira, eta hori politiken ondorioa da. Hartu ditugun politiken ondorioa da. Ze puntutaraino daukagun ezberdintasun bat, desigualdad kontzeptu hori edo pobrezia kontzeptu hori, ze puntutaraino seme-alabak euki edo ez eukitzea pertsonen, familien, gurasoen pobrezian eragiten duen, eta hori argi dago, eta horrek bi dimentsio dauzka. Alde batetik jendeak seme-alabak eukin nahi dituenak nolabait autokondenatzen da baldintza kaskarreagoetan bizitzera. Hori egia da beti izan dela horrela, baina ez dela berdin gertatzen herrialde guztietan. Eta gero pentsatu, pixka aipatuko beste herrialde batzuetan ze beste balore edo ze beste politika hartu diren. Alde horretatik argi ikusten dugu gaur seme-alabak eukitzea gurasoen eta seme-alaben pobrezia tasa handitu egiten duela. Eta baita ere, dagoela beste, eta politikekin ere zerikusia daukala, gero eta areagotzen ari dela aurren artean eta gazteen artean, gazteen eta aurren arteko ezberdintasuna. Hori oso argi ikusten dugu, demografiarekin lotuta gauza bat gogoratuko nuke, eta da gaur egun Euskadin jaiotzen diren umeen eren baten inguruan, aita ama atzerriko nazionalitatea dauka. Kontatzen baditugu horiekin, ehuneko eren bat gaur. Kontatzen baditugu kanpoan atzerrian jaio direnak, gure aurren populazioa maila handi batean immigrantea da. Eta hartzen baditugu gaur egun
hor plaza, bueno, San Telmo plazan agian ez, baina Lezo eta Imanolek aipatu dituen herrien plazan jolasean dauden ume askok atzerrikoa dira eta gurutzatu egiten dira adinarekin eta jaiotzearekin eta immigrazioarekin arteko zera horiek, harreman horiek. Baina nik uste badagoela, eta ezagitze puntutaraino arazo demografiko badan, demografiaren isla da, edo egoera sozioekonomikoa eta gure ongizate estatuaren arazo bat, baina gero eta argiago aurren artean dagoen ezberdintasuna. Eta baditugu da, aur batzuk izugarrizko inbertsioa egin degula beraiengan, gurasoek ahal izan dugu sekulako inbertsio egin ume hoiengan, eta daudela beste ume asko inolako inbertsiorik ez dutela jaso. Horren islada argiena da segregazioa. Eta segregazioaren arazo hori ez da demografikoa, baina benetako demografiarekin lotuta dagoen arazo bat, eta Imanolek kohesioa, euskararen etorkizuna, eta bar, hor segregazioa da, esango gunduke, muturreko fenomenoa, baina badago fenomeno bat, dauzkagula ume batzuk oso ondo ekipatu ditugunak etorkizunerako, gureak, eta badu da ume batzuk oso ekipazio txarra daukatela, eta hori da demografiaren atzean eta erabaki politikoen atzean dagoen kontu bat. Gero nik uste aipatu behar dela ere, eta guk saiatu geha, nik ez nuke belaunaldien arteko itun baten haustura. Ze nik uste esan behar dela, bai etxe bizitzaren merkatua, bai lanaren merkatua, eta bai gizarte ongizatearen sistema gure Euskadin, eta esango nuke Mediterraneo inguruko herrialde guztietan, eraiki dugula helduei eta zaharrei begira. Eta nik uste hori ez da zaharrak demonizatzea. Hori da aitortzea gazteriari, haurtzaroari eta familiei eta umeak eukitzeko eta hezitzeko garaian dauden pertsonei gure ongizate estatuak oso gutxi begiratu diela. Uste dut hori aldatzen ari dela, baina oso gutxi begiratu diela. Eta horren emaitza edo horren ondorioa da, belaunaldien arteko arrakala handitzen ari dela. Eta nik uste hori esan behar dela, eta horrek ez du esan nahi edadekoak demonizatzea, baizik izatea, dirusarrerei dagokienez, edadeko pertsonen eta gazteen arteko arrakala izugarria handitu da azken 20 urteetan. Begiratzen baldin badiogu aberastasunari, patrimonioari, familia bakoitzak edo pertsona bakoitzak daukan aberastasunari, arrakala hori izugarria handitu dina azken 20 urteetan. Gazteak eta edadekoen artean. Nik uste badagoka gaula, eta ez dakit berriz ere esaten dut, ez dakit arazo demografikoa dan edo politikoa dan. Daukagu botere politikoaren banaketaren inguruan arrakala demografiko izugarri bat. Gaur egun botatzen dutenak edadeko pertsona dira. Aberatsak gainera, ez dutena botatzen dira gazteak eta pobreak. Eta hor ere, eta eragin politikoa eta botere politikoaren banaketa ere, belaunaldien ikuspegitik nik uste ez daukagula ondo orekatuta. Eta batez ere, bi gauza azpimarkatuko nituzke, horiek dauka gure gizarte harremanen eta botere harremanen ondorio bada, baina batez ere da nolako gizarte politikak egin ditugu. Eta horri buruz gero pixkat gehiago esango nuke, baina bai, hiru ideia esango nituzkela, bada, denboran arrakala hori handitu eginda. Orain dela 20 urte, orain dela 40 urte, belaunaldi batzuen eta besteen arteko arrakala hori etzen horren handia. Hori kontutan auki behar dugu, eta nik uste datuek nahiko argi izaten dutela. Bigarren, beste herrialde batzuetan ez da alde hori ez da horren handia. Gu daukagu, eta nik uste hori aurrera puntu importante bat dela, baina zaharren edo edadeko pertsonen artean pobrezia tasak oso txikiak ditugu beste herrialdeekin konparatzen baldin bagera. Berriz, aurren eta gazteen arteko pobrezia tasak oso handiak dira beste herrialdeekin konparatzen baldin bagera. Guk autu bat egin dugu, gizarte bezala. Eta izan da, adin batzuen aldeko autu bat. Eta nik uste hori kontutan jarri bar dela ez. Eta gero egia da, askotan debate honetan, belaunaldien arteko itun honen debatean, askok esaten digute. Azkenean ez da belaunaldien arteko
debate bat, klase borroka da, klaseen arteko ezberdintasuna eta klase borroka da, eta nik uste horren haudean esan behar dela, noski dela klase borroka, noski dela klase arteko arrakadak, baina klase arrakada hori geltzen zaizkio, genero arrakada gehitzen zaion moduan, belaunaldien arrakada gehitzen zaio. Inork ez dut uste inork esango lukenik, generoen arteko, gizonen eta emakumeen arteko desberdintasunen ez dagoela desberdintasunik, dena klase ezberdintasuna direla. Noski daudela gizonen privilegioak eta noski daudela gizonen privilegietatik sortutako desberdintasunak. Nik uste belaunaldien artean antzeko zerbait gertatzen dela, ez? Orduan, politiken kontuan sartu baino lehen beste bi kontu demografikoa aipatu nahi nizke baita ere, kezkatzen dautela ondorio batzu dauzkatelako. Bat, aipatu pixka bat da segregazioa, batez ere aurren artean ematen den segregazioa eta hezkuntzaren mailan ematen den segregazioa, baina baita ere, Imanol geografo bezala segregazio residentzia da, eta beste bat da, ez hainbeste familien, baizik eta bizitza unitateen tamainaren murriztea. Jendea, gero eta ohikoa da bakarrik bizitzea, edo oso familia edo talde txikietan bizitzea. Eta horrek gauza askotarako, pobreziaren babes bezala, zaintzetarako, gauza askotarako, gero eta familia txikiagoak, gero eta laguntza sare txikiagoak, eta gero eta babes estruktura txikiagoak. Eta horrek ere, eukidu bilakaera bat, eta horrek ere, ez dakit, egoera hori da gure erabakien ondorio bat, baina baita ere jartzen dituela mahai gainean arazo batzuk, ez, familia txikitze horren. Eta pixka bat bukatzeko politikei buruz, ez? Nik lehenengo aipatuko nukena. Ze egia da, demografoekin ere ari garenean hizketan, askotan esaten digute, politikek ez dute zertarako balio. Demografiaren inguruan politikek ez dute zertarako balio. Segurazko politika natalista batek bakarrik bere helburu bakarra baldin bada umeak gero eta ume gehiago ukitzea eta jendea konbentzitzea edo forzatzea seme-alabak eukitzera, politikak ez du inolako eraginik eukiko. Baina gure asmoa baldin bada, seme-alabak euki nahi dituztenak errezago euki alizatea. Eta seme-alabak euki dituztenak benetazko bizitza baldintza honetan bizitzea eta umen eta gazten arteko arrakalakin bukatzea, politikak asko egin dezake. Eta nik uste, nik ez dauzkat datuak, Imanolekin gare batean ibili ginen bila, baina politikak eragina daukala ikusten dugu konparatzen ditugunean Hego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko jaiotze tasak eta ugalkortasun tasak. Ez dira horren ezberdinak, baina argi dago Frantziako estatuak eduki duela apustu bat familia, eta deitzen du diezaiogun familia politiken batzuen alde, eta Euskadik eta Estatu Espainolak ez duela eduki. Eta hori ikusten da, oraindik gaur, 2024ean, nolako jaiotze tasak eta fekundidade tasak dauzkagun Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian. Orduan, lehenengo nik uste politike balio dutela, eta hor prontua da zein da gure helburua. Zertarako nahi dugun egoera edo struktura demografiko horietan eragitea. Baldin bada pentsioak ordaintzeko, bakoitzak edukiko du bere helburua, bere ikuspuntua. Gure helburua baldin bada jaio diren umeen baldintzak berdintzea, ume guztiak baldintza berdinak eukitzea, eta gure helburua baldin bada umeak euki nahi dituzten pertsonei eskubide hori nolabait bermatzea, nik uste politikak eraginkorrak direla. Eta nolako politikak euki ditugu, eta honekin bukatzen dut. Euki dugu, lehen uste Imanolek esan duela mendebaldeko herri bat gehala, mendebaldeko dira, baina baita ere hegoaldekoak. Eta gure modelo kulturala eta modelo politikoa da modelo bat mediterraneoa. Mediterraneoa esan nahi du, familia batez ere behar batzuk, agian ezain beste hezkuntza, agian ezain beste osasuna, baina ez dugu zaintzak eta nolabaiteko babes hori familiari egozten diogula. Eta pentsatzen dugula, inkluso seme-alabak eukitzea, erabaki pribatua dela, ez dela ongi edo ondasun kolektibo bat, baizik eta ondasun partikularra dela, eta familiaren arazoa dela. Zuk, umeak eukin nahi baldin badituzu, seme-alabak eukin nahi betezu, zure problema da. Hori, zaintzekin ere antzeko gauza egiten dugu. Orduan, lehenengo familietan, edo ez du baliabide publikorik ia, eta orain arte ez du baliabide publikorik ia jartzen hori errazteko, eta bigarren emakumeengan. Gaur egun, pentsatzen baldin badugu zergatik
pertsona askok, batez ere emakume askok ez dauzkaten seme-alabak, da emakumentzako penalizazioa askozaz handiagoa dela, gizonezkoekin konparatuta, eta penalizazio hori dator, nolako lan merkatua daukagun, eta lan merkatuak nolako diskriminazioa egiten duen, nolako penalizazioa sartzen duen, eta gero etxean, ez merkatuan, baizik eta bakoitzaren etxean, bikoten artean nolako zaintza banaketa dagoen, eta zaintza horrek ere nola penalizatzen dituen emakumeak. Orduan, daukagu ongizate bat, eta honekin bukatzen dut, nik nire ustez daukagu ongizate estatu bat, batez ere, 20. mendeko arriskuei begiratzen diena. Eta 20. mendeko arriskuak ziren, langabezia, ziren lan istripuak, eta zen zahartzaroa. Baina gure gaur eguneko ongizate estatuak Euskadin daukaguna eta Estatu Espainolan daukaguna begiratzen die arriskoi, eta ez die begiratzen gaur eguneko arriskoi, eta gaur eguneko arriskoak oso ezberdina dira. Gaur eguneko beharrak, gaur eguneko agian balioak ere bai, baina batez ere gaur eguneko gizarte arriskoak dira dependentzia, zaintzak, dira gizarte esklusioa, dira baita ere umeen artean ematen diren. Orduan, nik eta bukatu nahiko nuke orain honekin nolako eman barko geniokela izugarrizko aldaketa bat ongizate estatuari, ez dut honekin izan nahi adineko pertsonek gutxiago begiratu behar dela eta gutxiago zaindu behar dituela, pentsoa jetxi behar dela eta bar, baina eta ematen ari den aldaketa bada, baina oraindik oso motel, gure ongizate estatuak, alde batetik ongizate estatu hori aldatu, gaztediari, familiei, aurrak eukin dituzten pertsonei, eta aurrei beraiei askoz ez ere babes sakonago bat emango diena. Gaur egun, begiratzen baldin badugu alor horretan zer egiten den. Edozein estatuk dauka prestazio ekonomiko unibertsal bat ume guztientzako, familia guztientzako. Frantziak, Erresuma Batuak, edozein Europa, Alemaniak, guk oraintxe hasi gera, orain dela literalmente 3 urte hasi gera, prestazio ekonomiko unibertsal bat ematen ume guztiei, familia guztiei, errenta kontutan hartu gabe, guk orain arte konziliazioaren esparruan laguntzak eta permisoak eta baimenak eta etxedintzeak oso murritzak izan dira, eta batez ere eduki dugu nolabaiteko sistema bat fiskalidadearen inguruan, eta batez ere oso regresiboa. Lagundu ditugu asko, ja umeak eukitzeko dirua zeukatenak, batez ere fiskalidadea ebile dago, eta ez degulako beste herrialde batzuetan politika unibertsaleagoak, bai zaintzen inguruan, eta baita ere laguntza ekonomikoaren inguruan. Eta egia da ere, eta beste erronka bat dago, eta ez dauka hainbeste ikusirik politikekin, baizik eta gizarte antolaketarekin, bai enpresen, ordutegien, eta lan munduaren antolaketa, eta bai etxe barruko arduren banaketa ere, izan dela emakumeen kalterako, eta emakumeen kalterako azkenean eduki du inpaktua jaiotze tasa horretan. Orduan, nik uste alde batetik, eta bukatuko nuke bi gauza esaten, alde batetik, ongizate estatuari segurako buelta hasi garela ematen, baina oraindik buelta handia eman beharko geniokela, nolabait bermatu beharko genukela belaunaldien arteko oreka ezberdin bat, gaur egun orain arte ez den eman, eta gero, eta bukatzen pixka bat, Martak azkenean aipatzen zuen kontu batekin, nik ez dakit familia politikak egin behar diren, edo familia politikak ditu behar diegun. Eta nik ulertzen dut familia bat ez dela nahitan nahi ez, eta nik uste hor ere egon dela aldaketa bat, odolezko loturen edo odolezko harremanen inguruan moldatzen den zerbait. Orduan berdin zait nola definitzen dugun familia, eta nik uste familia era askotan definitzen dugula edo definitu dezakegula. Baina nik bai jarriko nukela mahai gainean kezka bat eta beldur bat, eta da, nik eta orokorrean familia politikak deitu dugun hori eskubiko indarren eskuetan gelditzea. Eta nik uste egin beharko genukela ezkerretik eta ezkerreko helburu batzuetatik da babestea aipatu ditudan kontu horiek. Seme alabak ditunak euki alizatea, eta behin seme batzuk jaio direla, ume eta gazte horiei
aukerak ematea. Eta hori ezkerreko balioa direla uste dut, eta hori ezkerretik babestu beharko genukela uste dut, eta alderantziz nik uste dut gertatzen ari dela, eta ekialdeko herrialdetan oso argi ikusten dugula, hor bai dela politika arrazistak, politika xenofoboak, eta politika naturalista horiek, eta nik uste ere Espainian ere gertatzen ari dela, politika horiek eskubiaren aldetik eskatuak direla, ez hainbeste ezkerretik, eta nik uste gizarte justizia eta jendearen nahiak erdian jarri nahi baldin baditugu, politika horiek ere erdian jarri beharko dituzkela. Eta besterik ez, eta kontu pasatzen. Bueno, mila esker, Joseba, eta ez dakit elkarriolan galderaren bat edo komentarion bat egingo da diozuen, hiru islarion artean, edo galderaren bat egingo zenioken Josebari, eta badirudi baietz. Josebak aipatu duen kontu baten inguna, justu mapa bat eginda daukagu, eta agian erakutsi ezaket, jaiotzak, hegoalde iparralde diferentzia ikusteko nahiko garbi. Bueno, badago tresna bat, gaindegia elkarteak duena, tresna bat, interneten dago, gaindegia aspaldian geldiri dago, baina datuak eguneratu gabe baldin badaude ere, Euskal Herriko atlas bat egin genuen, hainbat daturekin, eta horietako batean, demografian, biztaneria, jaiotzak, hementxe. Eta, azumak entzen dio dan. Orduan, hemen ikusten duzue, jaiotza, Josebak aipatu duen hori, ezta? Diferentzia hegoalde eta iparraldearen artean, non dago jaiotza gehien? Kasu honetan ulertuta zera, kolore ilunak direla jaiotza gehien dutenak, ezta? Ikusten dugu hemen, justu, ez? Lapurdi, Nafarroa berean, hemen, batez ere, Baionaren konurbazioaren inguruan, gertatzen dela. Eta handik aurrera beste gainontzeko leku guztian eko kolore argia daukagu, Iruña herria, nahi baldin baduzue, Iruña herria kenduta eta beste punturen bat. Ez luego Bilbo ez da jaiotza eremu bat inondik ere. Eta, noski, izan dudan bezala, Ipar Euskal Herrian daukagun bezala, eta Iruña herrian daukagun bezala, daukagu gero ja Nafarroa Argai baiaren inguruan eta Tutera inguruan da, zera, ez da, beste indize altu batzuk, Arabako zenbait zonaldetan ere Gasteiz kasu daukagun moduan. Orduan, bai ikusten dela. Hor seguruenik izango da immigrazioaren eragina. Bai. Zalantzari gabe immigrazioaren eragina oso lotua. Kasu honetan, nekazaritzari ere bai, zekau, guk Araba, Gasteiz, Tutera inguru guzti. Tutera da, eguneko oso altua, baina ikusten dena hegoalde iparralde arteko diferentzia hemen dago. Baionako konurbazioak 40.000 biztanle hartu ditu azken hamarkadan, eta politika publiko jakin batzuk bultzatu dituzte, eta jaiotza indizea izugarri handitu da. Aldiz, Nafarroako Prepirineoa deitzen den inguru horretan, guzti horretan, ezerrez, Lizarra eta Logroño bitarteko lurraldean ere ezerrez, jaiotzak ia zero, ez da? Eta Bizkaia norba. Eta Bizkaia ikusten duzu bezala kolore apalekin, salbuespenak salbu, esate baterako ekasontan Okondo eta Elgeta eta Badauderri txiki batzuk, Aia eta... Gehien bat hauek dira etxeak eraiki diren, poligonoak egin diren herri txikiak, baina oroar lurralde moduan ikusten da azkundeak daudela Ipar Euskal Herriko zera horretan, Josebak aipatu duen fenomenoagatik, politika publiko batzuengatik, eta desastreak daudela batez ere landa eremuetan, nun eta ez duten hartu immigrazioa Nafarroa hegoaldean eta Arabako herri osoan bezala. Josebak esan duena berrestera datorrela, besterik ez. Bai, besterik edo lan... Ez, nik bakarrik, nik ez dut esaten politikek ez dutela eraginik. Esaten dudana da, iruditzen zaidala, eta uste dut, Frantzia estatuaren kasuan, hirugarren umearen politika asko aztertu dela, eta hori ez da eraginkorrena izan dena, ez dira zuzenean ugalkortasunari bideratzen diren politika, baizik eta zabalagoak direnak. Nire ustez, gurean, etxe bizitzarekin zerbait egin behar da. Eta etxe bizitzarekin zerbait egingo bagenu, eta jendeak ez
etxe bat lortzeko, ez jabetza pribatuan, beste modu batzuk irudikatu ezkero, seguraski, jendea gurean behintzat, momentuz, pauta da, zuk izaten dituzula seme alabak, ez zure gurasoekin bizizarenean, beste egoera batean. Orduan, hori erreztuko bagenu, ez dakit, igual-kortasuna ez du horrela egingo, baina behintzat ari gara guztiontzat onuragarria izango den zerbait martxan jartzen. Eta nik uste dut hori ere garrantzitsua dela. Zeni ados nago zuk esaten duzunarekin, azken finean, birsorkuntza ez da bakarrik norbanakoekin lotuta dagoen zerbait, eta zaindu alditugu gure lagunen seme alabak, eta gari gara ekarpen bat egiten. Baina niri iruditzen zait, orain arte egon diren politikak eta familiari begira egon diren politikak, nire ustez, behintzat, ez dira eraginkorrak izan, eta gainera, segregazio batzuk biderkatu dituzte. Orain dela urte batzuk Eusko Jaurlaritzak proposatu zuen familiak eta aur, badaude gauzatzuk irakurtze dituzu, eta ari zara famili mota oso zehatz batzuei buruz hitz egiten. Eta ez aurren beste pobrezia arriskuan dauden horiek babeste. Duan, nire ustez, ados nago, politikek, klaro, eragina dutela, baina eta ados nago esan duzun, umen artean zegertatzen guzti horrekin ados, baina nire ustez fokoa beste bat izan daiteke. Nik ere uste dela, ados egun gaitezkela fokoa dela, pertsonen ongizate, guztien ongizatea, orduan, pertsonen ongizatea esan nahi du, neurri batzuk zuzenagoak direla familia politiken paket horretan kontutan hartu ditugunak, baina beste batzuk, adibidez, emantzipaziorako neurriak pentsatzen baldin badugu, emantzipazioa dela gazte daukaten grina bat, nik uste hori horrela dela, horrek egin behar du etxe bizitza politikan eragin. Baitaren nik esango nuke, zergatik ez da eragiten hainbeste etxe bizitza politikan. Badaudelako interes batzuk, eta interes horiek ere badaukate, ez bakarrik, baina badaukate belaunaldi sesgo bat. Esan dezagun nolabait, belaunaldi sesgo bat. Orduan, hor egia da, apustua izan dela, eta nik hori da batez azpimarkatu nahiko, ez bakarrik familia politiketan. Baizik eta gure ongizate estatuaren eraikuntzan, eta nik usteet Felipe González hasi zela horrelako politika batzuk sustatzen, izan da gizonezkoak eta edadeko gizonezkoei nolabaiteko babes berezi bat ematen. Kultura eta, hor arrazoi asko egongo ziren. Eta ez geha da gai izan, eta berez, konparatzen baldin bagera, igual pixkat ilusoa da, baina konparatzen baldin bagera Ipar Europako herrialdeekin, Ipar Europako herrialde horiek begiratu diote gehiago, genero berdintasunari, belaunaldien arteko berdintasunari, eta eduki duten eragin bat, izan da, bere jaioz eta ugalkortasun ez direla inbeste, jetxe egin dira. Eta zure helburua bakarri baldin badagun gehiago ukitzea, politikek ez dute hori lortuko. Hori argi dago, ez Frantzian, ez Suezian. Baina bai lortu dutela, nik pentsatzen dut lortu dutela, jendeak nahi duenean seme-alabak eukitzeko aukera gehiago eukitzea, eta netzako importanta da, eta baita ere lortu dutela, umeen artean, neska eta umeen eta mutilen artean, arrakala sozioekonomikoak ez izatea horren handiak. Eta nik uste gu Euskadi behintzat, edo Euskal Herria bere osatuzunean, hortara, eta klaro, nire kezka da, eta hori idatzetan duka, baina ez eta aipatu, ze puntutaraino hori egin daiteken, gizarte guztiaren bezederako, edo egin daiteke, hori nola plantatu daiteken borroka bat bezala, edo ez, edo planteatu daiteken guztiok ateratuko garela irabazten, edo planteatuko dan borroka bat bezala de suma zero, non batzuk galduko duten, da beste batzuk irabazien duten. Eta nik horri ez dakit oso ondo nola... Dena den, nik beti entzun izan dut ere, eskat, batez ere Frantzia eta Europakoen bat politika ez dira horren beste natalistak, baizik eta mendeko, eta batez ere Frantziak, ez? Mendekoak, politika publikoak direla, mendeko personak
arduran dituztenak laguntzeko, izan umeak edo izan adinekoak, ez? Eta aldaketa handiena, eta horregatik lehen aipatzen nuen, ez da, gurean hazkundea edo zahartzea beranduago etorreko da Europako zenbait lurraldetan baino, ez? Ja da, ikusten ari gara, Frantzia eta holako lurraldeak ari direla politika publiko bitartez kontuan hartzen, zu mendeko bat baldin badaukazu, izan zure senide helduago bat, edo gazteago bat, edo zure arduran baldin badaukazu senidea ez izan da ere persona bat, ez? Hori babestu egin behar dela, lagundu egin behar dela. Eta hemen oraindik hori ez da ikusten, ez da? Hemen oraindik ari gara, ume gehiago izango den, ez den, zahartzea ze karga den, ez den, eta ikuspegia ja dagoeneko bidasoan beste aldean, desberdina da, beste bat da. Eta emaitzak ere ikusi egiten ditugu. Ederto, ez dakite galdera eritu zuen, hortik, publikoaren partetik. Bai, ikusten duzuen moduan, arazoei nolabaiteko soluzio bat eman beharrekoan egin duguna da arazoak zabaldu eta ugaritu. Eta zein zaila den uztartzea euren artean eta zen nolako mentalitate aldaketak ekarriko dituen. Edo ekarrik beharko dituzkeen. Sí, bueno, yo lo que quería comentar era, quería de alguna manera rectificar, ponerme totalmente de acuerdo con, no me acuerdo tu nombre, perdón. Marta. Con Marta, porque dentro del ámbito en que yo me muevo, entre familias, vivo en un piso de protección oficial rodeado de... Cuando yo vine a vivir aquí, le dije a mi amiga, pues que vive en París, yo también vivía antes en París, pues estupendo, estoy en el barrio latino, en el centro, porque la mayor parte de mis vecinos efectivamente es gente de allí. Esa gente es estupendo porque ya tiene solucionado el problema de la vivienda y esto hace que esta gente haya crecido. Yo les veo desde el primer día que llegaron, observo mucho a la gente. Yo vivo con mi nieto, me ocupo de él y observo mucho cómo la gente ha mejorado. Cómo ha mejorado y cómo están teniendo hijos. Suelen tener hijos, pero es que pueden tener hijos, porque tienen una casa donde estar como es debido. Vienen de situaciones increíbles. Me ha tocado pues, dirigir las reuniones del Parlamento, me nombraban para las reuniones de vecinos, hablar, cuando hay un problema y tal, y entonces te vas enterando de los problemas que tienen. Esta gente ha crecido. Cuando digo crecer, es crecer, ¿sabes? Pues no solo por dentro de que están mucho más tranquilos, sino que viven una vida mucho más digna. ¿En base a qué? Sobre todo la vivienda. Quería incidir en lo que dijo ya la vivienda. Entonces, bueno, ¿y quién se ocupa de eso? Realmente. Porque aquí estamos hablando de un tema que, bueno, sí, la vivienda es importantísima. Yo ahora tengo un nieto que quiere independizarse, hemos estado mirando, no hay. Si no tenemos 3.000 o 4.000 euros para que coja un piso o 5.000, no se va a poder independizar. Y luego ayudas para la habitación no hay, tiene que ser para alquilar un piso. Hemos estado mirando GAPTE, no sé cuánto se llama. Y cosas de estas, ¿no? Cositas de estas que, bueno, vamos viendo que sí, que esta sociedad es estupenda, va fenomenal, vamos cada vez mejor, pero hay cosas que tienen un peso que no se queda ahí en el fondo, ¿no? Y el tema de la vivienda es fundamental. El tema de los cuidados que decíais también parece importantísimo, porque si tú tienes que cuidar, como yo tengo una amiga que tiene que cuidar de su padre, que tiene que llevar para aquí, para allá, no sé qué, bueno, ya ha tenido hijos, pero es que sus hijos van a tener que cuidar también. En fin, el tema del cuidado me parece importantísimo también, el tener eso cubierto. Dos cosas, los cuidados y la vivienda fundamentalmente. Yo he vivido en París, estudié sociología en su momento y efectivamente en aquella época conocí los problemas de allí. Ahora no estoy retirada, pero estoy más a la escucha de la gente que me rodea. Y bueno, vivienda y cuidados. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Venga, Jakel. Nire interesgarria, bueno, dena, izan da oso interesgarria, baina kuriositate bat daukat, Joseba aipatu duzuna aurren arteko arrakala horrei buruz, ez? Oso interesgarria iruditzen zait, hortaz gehiago zabaldu dezakezu gai hori? Bueno, nik maila handi batean immigrazioarekin zerikusia dauka, baina ez bakarrik. Orduan, nik ikusi daitekena da, asko aipatzen da umeen pobrezia, ez, pobreza infantil kontzeptu hori. Ez hainbeste kontzeptu horretatik abiatuz, baina bai
egon zela garai bat, segura asko, eta hori ez dakit Imanolek egin dituen ikerketetan ere ikusiko dan, baina egon zela garai bat, non etzan gure gurasoentzako eta gure aitona monentzako etzan horren zaila izan lan merkatu batean txertatzea. Lan merkatu batean, batez ere indar fisikoa behartzen. Eta gero egon ziren, beste garai batzuk, noizugu, ni Martaren belaunaldikoa naiz, sortu ziren hor erakunde batzuk eta sistema batzuk, eta nolabait joan ginen lortzen leku bat lan merkatuan. Inbertsio nahiko antzeko batekin, eta inbertsio esaten dudanean, gurasoak ematen ziguten gure formazioa, baloreak, eta gure gero bizitzan beharko genuen, eta orain arrakala hori puskatzen ari da. Nik uste, alde batetik behar direlako beste kredentzial formatibo ezberdin batzuk, eta askotan dira gaitasun bigun horiek esaten direnak. Eta ikusten dugu, familien artean ezberdintasuna hasi egin den neurrian, umeengan egiten den inbertsio hori, umeengan egiten da inbertsio bat, eta guraso asko inbertitzen dute bere semeengan. Eta eramaten dituzte ikastoletara, eta eramaten dituzte kanpora ikastera, eta eramaten ditugu, nik uste gaur egun Euskadin argien isladatzen duen hori, hezkuntza segregazioa da. Eta orduan, ume batzuengan, batez ere, baina ez bakarrik, hemengoak egiten dugu sekulako gurasoek eta erakundeek egiten dute sekulako inbertsioa, eta ume horiek, segurasko, oso prestatuta aterako dira, datorren hemendik 20 urtera, merkatuak eskatuko dituen zei erantzuteko. Eta gero daude ume asko etorkinak, baina ez bakarrik etorkinak, familiei bakarrik utzi zaiela, inungo ez hezkuntzaren munduan, hor nik uste gaur hemen Euskal Herrian euskararen inguruko debate hori ere kontutan hartu beharko genukela, baina utzi zaiela, estimuloak, inbertsioak, beraien egin den inbertsio hori, txikiago da. Askotan esaten dugu, gizarte ascensore hori ez da bilela. Ez dakit, ze puntutaino da negia, baina ez baldin badabil, horregatik da. Ume batzuengan jarri dugulako sekulako indarra, eta atera dira, benetan superdotados y superdopados, en el sentido, eman diegula baliabide asko, eta beste batzuei, bakarrik utzi ditugu kalean. Gero, nor daki, agian ume horietako bat aterako da Nobel sari bat, baina askoraz ere boleto gehiago edukiko ditu edo pobrezian edo lan txarretan edukitzeko, eta hori ez da bakarrik injustua, hori askotan izan da, ez da bakarrik ez da zuzena, baina oso ez da bat ere inteligentea, sortzen ari gera, bakarrik lan txarretan aritzeko aukera edukiko duen belaunaldi batez, baina belaunaldi baten parte handi bat. Eta orduan nik uste hori ematen ari da, Euskadin ere bai. Besterik? Bueno, nik eskatuko dizuedana da, holan egitea bakarrik azken interbentzio labur bat, esanez honetan da beste honetan, batez be, ipini behar dugu benetan lupa, eta hortik aurrera abiatu, etorkizunari begira, behintzat esan duzuena da, ongizate estatuari eman behar zaio buelta bat, eta nik uste dut beste debate bat ere geratu dana beste egun baterako, dala familiaren, edo deszentratzea, edo familiari, nola baiteko toki bat iztea, ze hor badago, azken finean, eraketa bat edo beste bat, eta hori da egin behar dana politikekin, ez da? Ia asmatzen dugun bide bat edo beste, edo biak erabakita edo bultzatuta, baina holan bi elementu esatekotan zer esango zenuke holan titular pare bat. Nik titular bat politika berritzaile batzuk azpimartzakego, pixkat Imanolek esan duen aritik, zaintzak erraztu egin behar dira. Eta zaintzak edozein adineko, zaintzak behar dituen edozein adineko bat zaintza da eta bezat aurrak eztea, baina ez dira gelditu behar eremu pribatuan. Ardura publikoa da, eta hori esan nahi dut, deno jarri behar degula dirua eta baliabideak, jendea ez dadin zaintzen bakarrik gelditu. Eta zaintzak ez daitezela ikusi, osasuna ez da ikusten gauza pribatu bat bezala, hezkuntzan ez, zaintzak ez daitezela arazo pribatu bat bezala ikusi.
Venga. Erabat nago. Errepikatu daiteke, errepikatu daiteke. Erabat ados nago horrekin, eta esango nuke, niri iruditzen zaidala dela dagoenari begiratu behar diogula, eta ez ditugula balizko irudikapenak egin behar, ez? Orain daukagunarekin eta aurre ikusi aldugunarekin, ez? Dela, migrazioa helduko da, nola egingo dugu, lehen zaintzarekin erotuta dago, baina Imanolek esan duen zerbait, dela, gu guztion artean, aldugun, bezain ongi denok bizitzea. Baina denok. Eta ez oreka hori nola lortuko dugun. Zaintza bermatu behar dugu, beste batzuk horretan bizitza galdu gabe, ez? Hori izango litzateke nire. Manol, zer azpimarratuko zenuke. Horre, demografia zari ginenez, eta ni joan naiz bibun garaira, uste dut aldatu behar dugun lehenengo gauza dela, gure etorkizuneko gizartea ez dela izango orain 40 urte, 60 urte zen bezain produktibista. Esan nahi dutena da horrekin, nolabait ere aldaketa handi bat datorrela, eta aldaketa horretan pentsatu beharko dela nola leku egiten zaion ongizateari. Baina ez ikuspegi poetiko batetik edo, baizik eta azken batean beharra handiak egongo direlako ongizate hori formalizatzeko, pentsatzen dugun bezala ongizatea nola emango dugun, zaintza partekatuz eta erabat kontu, beste hainbat kontu, eraberan ere pentsatuz nola ekipatzen dugun zaintza hori. Ekipatu jendeak, berdin zait, voluntarioekin edo zaintzaile profesionalekin, teknika berriekin, eraikin berriekin, hor sekulako aldaketa dator eta lehenengo gauzak kendu behar duguna buruti da, ez gara egongo aberastasuna sortzen pedalekin eta beraz orain arte egiten ez genuenaren zati bat bideratu beharko dela horretara. Azkertzen dutzuet irurori eta ondo bukatu duzu, gainera ondo eta egoki, ze gaurko titula zer argitu eta zer eskutatzen dute gaur egungo prozesu demografikoek, ez da? Eta lehenengo saiorako titula zer berreskuratu behar da? Badirudi ez zer baizik eta ideia hon batzuk etorkizuna eraikitzeko, ez da? Hori, mila esker etorri izanagatik eta, dano pozik ondo bukatu delako.